Kaixo, bideo honetan ikusiko dugu zati gorri honen azalera zelan kalkulatu. Orduan, konturatzen bazarie, hemen eskerretara zirkulu erdi bat dekogu. Eta nik zirkulu erdi hori biratzen baldin badot, behitu zer gertatzen da. Hemen geratzen jako enkajata. Bai, orduan, izan da zirkulu erdi hori, ona ekartea. Ekarriko dut, hor txipini dut, orduen orain, hauze esabatu inbarko dut, hemengoa. Antzera, ingo dut eskumeko partearekin, hemen be, zirkulu erdia dekot. Selekzionatuko dut, eta oraingoan biratu ingo dut bebai, eta biratu eskero hor geratzen jakoen kajata. Bueno, hor biratu dut, eta oin hause kendu inbardugu. Zer geratu jako? Karratu bat, nik hau kenduko dut, eta ikusten duzuen lez karratu bat. Bost bider bost metrotakoa. Zein izango da azalera? Bueno, badakigu bost karratu izango dela, 25, eta honek aseguraten duzku, 25 metro karratu ditugula. Bai? Bueno, eta azkeni bakarrik geratzen jako konprobatea, hasierakoa be 25 metro karratukoa zala. Bueno, usan hasieran geneukana, eta selekzionatuko dugu, alde biak. Eta zein izango da azalera? 25 metro karratu bebai. Ados? Venga, gero arte.